goizian goiz, lanera juten naiz, bulegora, eta gero ensaiora etortzen naizenean, da guztiz aldatu txipa eta dantza ensaioa sartzen naiz. Eta askotan, niretzako erlajatzeko momentua da, ez? Eta gero berriro, bueltatzen zera, baina tarte horretan, da, deskantsu bat bezala da niretzako. Ni dantzan hasi nintzen 6 urterekin, erintza dantza taldean, eta dantza betidanik sentitu dudan zerbait izan da, orduan gustoko gauz bezala, dantzan hasi nintzen. Eta urteetan zehar, karrera bat aukeratu beharrezunean, ingenieritza ere gustoko nun, eta ingenieritza ikaspen hasi nintzen. Kreatibitate aldetikan edo sormen arlotikan, nik uste dut baietz. Nik azkenean egiten dudan lanean produktu diseinuan da eta hor ere sormen prozesu bat egoten da beti, eta dantzan ere koreografiak eta egiten ditugunean ebain Kukai Dantza Konpainian ere. Orduan, arlo horretatikan nik uste lotura txiki bat bai badaukatela. Erdizka laueta! Askotan dantzarekin abstraitzen zara eguneroko kezkataz, estresaz edo dituzun burua usteetaz, eta dantzan bidez, agian da ere, benetan sentitzen duzun zerbait bidez, erlajatzeko modu bat egun askotan. Kukai Dantza Konpainian hasi ginenean, proposatu zigutena zen, dantza tradizionaletik abiatuta, modu garaikideago batean dantza koreografiak edo egitea ikuskizunak. Hori da nik uste dut gure helburua, mezu bat eta guri ikusten dagoen jendeari ere zerbait aportatzea dantzaren bitartez.